Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, ongitorri bigarren kafera. Naiz eta gaur batzuek kafearen ordez ibuprofenoa beharko duten, hauteskunde gaua izan zen atzokoa Eusko Legebiltzarrekoa hain zuzen. Eta ospakizun ugari egon omen dira. Euskal Herria Bilduk eta EAJak 27 eserleku lortu dituzte. PSEk 12, PPek 7, Voxek 1 eta Sumarrek 1. Elkarrekin Podemos Eusko Legebiltzarretik kanpo geratu da. Egin dezala bakoitzak bere irakurketa. Hala ere, zalantzarik ez, mapa politikoa aldatu egin da. Elijoake inora, bilabonatik oiona eta mauletik barakaldora, mapa gabeko herri zarrau, hitzetan marraztuko da. Baina entzuko zenuten nahiko hauteskondei buruz, beraz guk beste gauza bat aipatu nahi dugu. Urtero, urtarrietik apirila erdialdera arte, meteoroen lehortea izaten dugu. Ez baita, izar eururik izaten hilabete hauetan. Lehorte hori gaur amaitzen da, apirilaren 22an. Denboraldiko lehen meteoro zaparra da ikusteko aukera izango dugulako, Liriden euria deiturikoa. Liridak duela 2007 urtetik ikusten dira NASAren arabera. Euri jasa horrek orduko 10 bat meteoro izango ditu. Izar euri guztiekin gertatzen den bezala, zerua zenbat eta ilunago egon, orduan eta ikusgarriagoak izango dira Liridak. Ikusi nahi badituzue, zorte hobea izango duzu hirigunetatik urrun, hiriko argien ikusmena areagotze dezaketen, argiturriak ez badaude. Urtero ikus daitezke fenomenoa da. Zure begiak meteoro bat harrapatzen badu zeruan, Thatcher kometaren zati galdu bat ikusiko duzu. Sasoi honetan, Thatcher kometak utzitako hautsak zeharkatzen du lurra. Meteoro txiki horiek abiadura handian sartzen dira atmosferan, eta ondorioz, izarri eskorrak sortzen dira. Sentipen polit guztiak mangoz guztiak. Baizue, haze egun aproposa izar ieskorrak ikusteko. Gaur, apirilaren 22 lurraren eguna da, baina izarretan bezala idil gaitezke, 1970ko apirilaren 22an, Gaylord Nelson senatari eta aktivista estatubatuarrak agerraldi bat egin zuen, ingurumen agentzia bat sortzeko eskatzeko. Jendearen parte hartzearen eta gizarte presioaren ondorioz, Ameriketako estatubatuetako gobernuak Environmental Protection Agency sortu zuen. Egun dagoen larrialdi klimatiko aldarrikatzeko egun aproposa zalantzari gabe. Urtaroa bizkortu duzu poloetan, glaziarretan, epelta eroso ginenean, eten dira komunikabideak, gure artean, beringiako zubirik ez dago galduna. Abesti ugari ditugu gaia jorratzen dituztenak, Makonakek dio Inigoren ereriketa manipulatzen proiektu txikitzaileak amalurra hiltzen. Edo basatik, amalurra gaixo dugu eta ez gara ohartzen, has gaitezen danok gurea dana zaintzen. Michel Duko eta Caroline Phillipsek lurra abestia daukate. Rupert Ordorikak dio patxadaz begira lurrari. Etengabe aldatzen ari den soroari. Eta hugak natura da, abesten zuen, hori bai temazoa. Gaztu negazti, arrainten zakidaneko sotzan, dugu horrekan naturarekin bat, natura da, zengu behar da, gure lurra baita, dugun bakarra da, izaki lore da, zuaitzek, osotzen bait, dugu horrekan,
zenbat denbora uga entzun gabe. Ez ditzu sudupezen, ezta? Bai. Zenbat parranda egingo genituen bere musika elektronikoarekin. Orain ez du musikarik egiten, baina mundutxo hortan dabil Donostiako kursaleko operazio burua da. Ba, orain kursala aipatu duzula, gaur duela 15 urte, 2006an, Spencer Tunick argazkilariak kursalean 100 pertsona bildu zituen argazki bat ateratzeko. 1200 pertsona bildu ziren bertan eta argazkia biluzik atera zuten performance hau de foto feriaren promozioa egiteko sortu zuten Tunickekin batera barkatu kursala eta Donostiako hiriaren ospea sendotzeko. Eta lortu zuten komunikabide guztietan izan zuen oihartzun argazki honek. Orain ezin genuke imaginatu horrelakorik. Mundua biltzen duen oihartzuna osatu nahi luke kantua. Nola milaka izarren argitasunak osatzen duen zerua. Urte asko pasaira, baina gaur egun ere batzuek kursala betetzen dute, Rosalenek urte hasieran iragarri zuen urtea amaieran kontzertu eskainiko zuela, eta sarrerak agortu egin ziren. Bigarren data bat atera behar izan du. Bigarren data bat atera behar izan zuen Serratek, bigarren data bat Izarok, Love of Lesbiansek, Bob Dylanek eta Zetakek. Eta nor jaio zen gaurko egunez? Zetak proiektuaren burua. Peio Reparaz, nafar musikaria, konpositorea eta ekoizlea. Errepidean geldika itzakara, leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, ahaztuko ez dugun ura. Baina ez Peio soilik, bere kuadrioko bat ere gaurko egunez jaio zen Joseba Ezkurdia Galarraga, Eskuskako pilotari profesionala, aurrelaria, 3 aldiz irabazi du 4 eta erdiko txapelketa, 2018an, 19an eta 22an. Eta bitan, binakakoa, 2018 eta 2020an. Begira, gaurko egunez jaio zen, baita ere, Mikel Unanue Kalbo pilota arloan Unanue deituraz ezaguna. Pilotari profesional oia. Hainbat txapel irabazi ostean, azken partida 2007an jokatu zuen Tolosako Beotibar pilotalekuan. Eta hirukotea osatzeko gaurko egunez jaio zen Elias Pierola Etxebarri. Eskuskako pilotari oia, Nafarra. Bere ibilbide profesionaleko titulu nagusia, 1900 eta 1978 urteko Eskuskako binakako pilota txapelketa nagusian izan zuen. Pilotari, soineko tantxuri-xuri, gerriko zurdintagori euskaldunen ezaugarri, benetako kirolari, zuzaitugu pilotari. Bagu ez gara pilotariak, baina osatu dugu hirukotea. Hori bai, Laster 4 izango gara. Gure lehenengo gonbidatua prestatzen ari omen da eta Maria López Altuna, ginekologo eta sexologoarekin hitz egingo dugu. Eta profesional batetik bestera, Dona Pellaniz Nieto izango baitugu gurean, kexatzera edo zergatik kexatzen garen azaltzera. Eta Fant Bilboko zinemaldi fantastikoa ezagutuko dugu, badakizue, zinemazale asko ditugu lasai honetan. Bai, eta zinemazale asko ditugunez, gaur, astelehenero bezala puri-purian tartea dukiko dugu. Telesail eta filmen gomendioak egingo ditugu. Ba, orduan zer, emango diogu hasiera saioari. Ez duzu esan, baina krosana jango ditugu. Hori geroago izango da, bai, apirilako 22 ditu gaur eta astelena da, ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin, June Romateti barguren, egunon, June? Euron, Eta zuekin, Goiuri ezei zarandia, altzaburua eostuna etortzen bare. Egunon. Izketan ari zaizuena, Uinigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 765 garrena du, bai, zenbaki politia, 765. Apirilak 22garrena, goizak 10 eta 16 minutu, gu hemen 3 urrengo minutuetan, zuekin 4, 5, 6 eta 1000 izateko asmotan ongietorri naiz irratian zarete bigarren kafean. Negar ez du mugarik, hori behar du izan ostadarren iturri. Bizitza irri, gudenon mugarri, minduta duen harima eder hori. Egun batetik bestera, ezurrak erdoiluta. Hemen txegabiltza zertzen bihotza negar kantu berria entzuten, kantu eta bideoklipe berria kaleratu du, eta tira, enarak eta maletak horre jolasean azken diskoetan izan ostean, badator lan berriarekin, eta aurrerapen kantu gisa, edo behintzate single modura, bihotzak negar kantu hau. June Romateti barguren zein da zure maite duta? Bale, nire gaurko maite duta ez dakiten maite duta, edo maite ez duta, edo ez dakit ditut, nasketatxo bat daukator barruan. Kontua da atzo nintzela ibiltzera gurasoekin. Tatera ginen horretatik, ginen Antxora, Trintxerpetik San Pedrora, pasa ginen Donibenera ontzian eta buelta horretara. Eta lezotik horretara iristen ginen momentuan, nire aitak esan zuen, gaur ze poliki egin dugun buelta. Eta nire amaren komentario izan zen, bai, hasieratik neko patxaroso atera gea, June zure erroa. Eta noski nire gurasoak askotan joten nire biltzea. Oso gustora egin nuen nik buelta beraiekin eta batean izan zen. Ez oso poliki jungeaz duregatik. Sevillako prozesio bat izan da, eta zu zara santua, June. Izan zen, batean jaso nuen nola ukabilka da, niretzat gaina ez ginen poliki joan. Ritmo honean joan ginen ibiltzen. Egia da, nire hankak zeuden bezala, edo dauden bezala, eta nabaritzen nuela nik min pixka bat belaunean, baina enuen espero, eta ona izan bat zen ere buelta, maite duta gazi gozoa geratu zait. Ez du mugarik, bizitza irri, gudeno mugarik. Baina zer antzun zenien?
Nixile galditu niz, ez? Hori pentsatzen honi xiliratu zen. Ez esan behar nun. Ez dakit, erantzunen bat, Baina- horrelakoetan Baina aurre egin behar zaio Ziurrenik. bulina egiten dizunari, naiz eta bulina egiten dizun hori zure aita den. Ama, Ama, kasu barkatu. honetan. Baina ziurrenik eski arrazoia izango zuten, nik badakit pila batetan juten diela vuelta berdin egitea, orduan, bueno, arrazoia izango zuten, ez dakit. Izan, ostadarren iturri. Goizeko 11:21 maite duten tartean gara hementxe naiz irratian, hementxe bigarren kafean, eta goiurik zer maite duen kontatu beharko digu. Aje pixka bat izan da ere. Bai, aje pixkat badaukat, baino, tira, ez da zer pasatzenen, ni etorri naiz txintxo lanera, hementxe nago, zuekin entzuten, zuekin nizketan, beraz, ajearena alde batera utziko dugu, eta nere maite duta kontatuko dizuet, eta nere maite duta, ja, esan dugu, ja ipatu dugu, sarreran, nere maite duta. Zure maituta Nik ipatu esan dako esaldi bat izan da. Teki zeinek esan duen, batzuk esan dugun esaldi bat. Nere maite duta dira liridak. Liridak maite ditut, izarri ieskorrak, ez liridak soilik, baino, bueno, orokorrean izarrak maite ditut, konstelazioak maite ditut, naiz eta gero astrologian enaizen batere ez dakit, aditua edo enaizen fijatzen, hau da Capricornio eta hau da Kanzer eta izarrak daude hemen, astronomia eta astrologiaren dantza horretan, ni astronomiarekin bat, eta beste gauza guztiak alde batera utzi, baina izarrak ikustea gustatzen zait, politak direlako, ederrak iruditzen zaizkidalako, eta bueno, izar euri bat, are gehiago ezta. Eta jartzen balin baduzu, meteoro euria Google bilatzailean, pantailan, meteoro euri bat gertatzen da. Eta, begira, hori da gauza oso txiki bat, baina bueno, segundo batzuz, nire eguna postu duena. Ikusmenak itxututa gaude, ta denborarik ez daukat, gehiengoak beste non baiten, egon nahiko luke orain, aukeratu zure drama pantalla. Nere maite duta, bueno, anekdota honi edo frikismoari, aurreko ostegunean izan nintzen Madrilen Gorka Orbizuren kontzertua ikusten, eta uste dut nirekin kontzerturen batean onden orok, eta uste goiuriren kasua badela bintzat, junerekin kontzerturen batean egon izan, jakingo duela, pixkat, bueno, bastakit musikari naizen enean, eta soinu teknikari ere naizen enean, eta... Sufrikario badela zurekin jotea kontzertu batera? Bai. Bai, ni banagoela, oso adi gertatzen ari den guzti horri, Charles batek eskubian sonatzen duen, besteak ezkerrean, bueno, Gorka Orbizuren kontzertua nahiko berezia da, bi bateria jole dara matzalako, panoramizazio oso, bueno, jebia egiten dute, bateria bat oso eskubian dago, beste oso ezkerrean, eta bar, eta hor negoen, oso pendiente guztiari. Bajoak edola sonatzen du, Amaia Mirandaren gitarrak beste horrela, eta egia esan dena ondo, baina oso adi. Eta horrelako batean, entzun nuen klik bat, klik txiki bat. Ni baino 2 metro aurrerago. Eta, aera, ni 12. lerroan negoen, bueno, zutika zen, baino, 8-10 metro. Hori pua zen. Eta linterna piztu nuen, eta barkatu, jo nintzen aurreraka, eta antxe zegoen Gorka Orbizuren pua. Berak lehenengo lerrora bota zuen, baina ez tekit nola demontre, puak egin zituen 10 metro atzeruntz. Eta hartu nun, eta giratzez ez zita horrekoak da. Uste gaztelera esan ziatela, baina nola zenik inortzea gola. Eske, entzunin da? Bai izea! Bai? Behatenen ere bilagunei, bata britanikoa zen, beste iruñakoa, eta zuek ez tezu entzun da? Ze hostia entzungo genuen da? Kontzertun zaude. Momentu bat oso friki sentitu nintzala, baina nik super garbi entzun dut, zaratatxorik, takit, eta ez dakidana nola, Gorkak lehenengo lerroan jaurti zuen puaura, baina jendeak ikusi zuen Gorkak bota egin zuela pua? Nik uste baiet, keinu oso txiki izan zen, baina momentu batean, hola egin zuen aurreaka, norbaitik ikusi zuen bai, eta
bueno, pues antxe botazun pua, eta pua ez dakit nola iritsi izan, 10 metro atzera goraino. Baina kontua da, pua eraman nuela etxera, eta nahiko suertu ekitzen dut puekin, enaiz bat ere friki horrekin, enaiz bat ere pua zalea, daukat ez dakin horren pua, eta behin Extremoduroko kontzertu batean guojok bota zuen, eta hola hartu nuen, jendetza belodromoan, eta bi egunetara galdu nuen pua, enaiz bat ere izan daiteke mitomanua. Metro 80 neurtzen duzulako. Pero kasu hartan ni negon lehenengo lerroan, burrukan han egoteko, kiston presioa, kiston jende pila, botazun, eta nik eskuarekin hola egin, eta biatzen artean hartu nuen. Kasu hartan baino, lenguan oso goza xelebra izan zen, nola izan puat araño, baina bat ez dakit nola entzun nuen, zein bestin aurketzun entzun da, nahiko momentu friki izan zen, eta gero ja tartera giratu zen aurrekoak graizu, beste bat entzuten balin maizua bisatu, eta horrelako momentuak, eta egia esan nahiko guztek ginen. Xorien kantak entzun ditut arian. Goizeko 10:27 minutu, eta aipatu dut nik Madrid, eta uste dut Madrid inguruare egin bar dugula saltotxoa, gure urrengo gonbidatua aurkezteko. Aurreratu dizgu, gaur gurekin izango genuela Maria López Altuna, ginekologo eta sexologoa, eta hementxe daukagu gurean. Maria, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Tira, aipatuko diegu entzulei, zurekin minututxo batzuk hartu nahi genituela, lasaiago hariko gara Mariarekin datorren aste artean, baina kontu, ikastaro bat eskainiko du Maria López Altuna, ginekologo eta sexologoak, datorren aste lehenean, apirilaren 27an, arratsaldeko 5:00 izango da Tolosako Emekin, eta, izen ematea zabalik dago, baina gaia ere interesgarria egin zaigu eta gurera ekarri nahi genuen klimaterioa, menopausian dena hormonen eraginagatik, eta hementxe plazaratu nahi digu Mariari galdera. Ea dena hormonen eraginagatik den, eta horrekin batera, ez ote dugun orokorrean gure gizartean emakumearen inguruan, emakumearen osasunaren inguruan gutxi xamar jakiten, eta kasuare gehiago menopausiaren inguruan. Konta iguzu, Maria, nondik nora izango da ikastaro, eta ze girotan murgiluko zarete? Bueno, azteko apirilak 29 izango da. 27 esan duzu, baina 29 da astelena. 29 ikusi dut hemen aurrean, eta ez da izergatik 7 esan dudan, barkatu. Apirilak 29 astelena, gaur 8, Tolosan Emekin, arratsaldeko 5:00 8:00 izango da ikastaroa, klimaterioa. Zuzenketa eginda, Maria, konta iguzu, dena hormonen menpeote dago, eta zen badakigu menopausiaren inguruan. Bueno, nik uste, azken aldin interesa bada hola, eta hori sumatzen da jendearen artean, baina, oindikan bada, nahiko bakardadean bizitzen den aldaketaz jositako etapa bat, ez? Norberak bere modura bizi du, eta norberak berea ulertzen nahiko lana badu, eta, pixkat horreta helburu hori dauka tailerrak. Ulertzea, norberaren gauzak nola eman daitezkeen, aldaketa guzti hauek zean niztasunarekin agertzen dian pertsona bakoitzean, eta bai norbera ulertzeko klabeak eta bai besteak ulertzeko klabeak, bai. Hor botatzen duzuzuk galdera hori ez, ikastaroa proposatzerakoan, dena hormonen menpeote dagoen, asko mugatu da, asko reduzitu da menopausiaren gaia aldaketa hormonaletara, eta kasu hortik aratagoko beste esparru batzuk ere hor jorratzeke geratu zaizkigu urte hobetan. Bai, askotan, esaten zaigu emakumei, ez? Edo hau hormonengatik da, edo guk bai, ez? Gure buruari batzutan justifikatzeko hormonak. Baina, egia da, etapa honetan aldaketa asko eman daitezkela biologikoa zaratago. Eta gaina, menopausia momentu puntual bada, ez? Azken hilerokoaren momentua, baina emakume guztiek ez dute menopausia edukiko. Eta emakume ez direnek ere, batzutan badaukate menopausia, orduan, bada hor, imaginatzen dugun idea zaratago, badago hor abaniko potente bat, ez? Hora, aipatzen ari gara, ez? Pixkate, menopausia duten edo ez duten, menopausiaren adin gara jortan dauden. Kurso hau zuzenduta dago, menopausia duen jendearentzat, menopausia gertu ikusten duen jendearentzat, orokorrean,
menopausia bizitzen igaroko duen emakumearentzat, ez dakit oso ondo zeinentzat dagoen zuzendua, akaso bestelako profesional batzuentzat ere bai, Maria, zein da ikastaro honen publiko objektibo hori edo? Batik bat, ez da profesionalentzat, egin izan dut beste formakuntza batzuk profesionalentzat, ez? Baina hau ez dauka profesionalak formatzeko helbururik ez dauka. Alare, klimaterioaren inguruan interesa daukan edonorentzat da. Bai, adin tarte honetan dabilenarentzat, bai ez dabilenarentzat, bai, orain arte ez zait gizonik agertu tailerretan, baina baita ere ongietorriak izango lirateke, edo jendeak bikotean etorri nahi badu, guztiz ongietorria. Azkenean, etapa honek berezi duena da, aldaketa asko ematen diela epe nahiko laburren, eta horrek pixkat deskolokatzen gaitula, ez? Baina hori edozein gerta dakioke bizitzako edozein garaitan. Orduan, pixka klimaterio eskusa da, baina batik bada, biografian ematen dien aldaketa potenteakin berrubikatzen ikasteko edo gure burua berrezagutzeko eta norberangan pentsatzeko, ez, pixkate helburua du tailerrak. Bueno, baipatu dugu emekin izango dela, emekiren instalazioetan, Tolosan, datorren aste lehenean, hilako 29, arratsaleko 5:00, izen emateko zer egin behar du entzuleak, Maria, orain jentzuten ari zaigun oroke interesa piztu izan bazaio, informazioan on eskuratu eta izena non eman. Emekirekin kontaktuan jarriz gero, bai sare sozialen bidez, edo bestela telefonoan. Zenbakia esango dut? Bai, noski, gaur balin baduzu, esan eta guk errepikatuko du. 650-923-266 telefonoan. Bai, 650-923-266 telefonoan, hortxe izango duzu informazioa, eta hortxe mandezakezue izena. Maria López Altuna, lehen aipatu dugun bezalaxe, datorren asteartean gurean izango zara, klimaterioaren inguruan eta bestein bat gaien inguruan aritzera, beraz, bidai hona auki Euskal Herrira bueltan datozen egunotan, eta izango dugu aukera asteartean hemen aurrez aurre egon, eta gure entzulekin, sakonago bestein bat gaietan murgiltzeko. Mi esker, laiztera. Eskerrik asko zuri, agur. Gure arteko hitzak Aziak polena Madrid inguruan izan gara Maria López Altuna sexologoarekin, orain Gasteiz inguruan gara Josune Belez de Mendizabal Fernández de Garaialderekin, txiri buelta emateko orduari iritsi zaigulako. Josune, egunon? Egunon, zer modu zaudete? Ondo, eta zu zer modu zaude? Astelena. Astelena. Bai, ez dia beti astelena kolakoak, baina jolin, gaur benetan zuen bigarren kafeari men eginez, nere bigarrena bai, ez dakit edo ez dudan oso ondo deskantzatu asteburuan, edo atzo beranduegi sartu ginen oera, ez dakit hor, lehendakari gaien agerraldi guztiak ikusi nahian edo, ez? Baina, dena delakoa, hemen txegaude. Gainera, asko egiten, luze. Kontatuko izuet anekdota bat, barkatuko jasoen, kontatu beharra daukat. Atzo lagun batek WhatsAppean jarri zuen. Ara, eneko handu ez atera da, eta honakoa esan du. Patxulo, txulo, bipirulo. Eta, broma bazan. Broma bazan, baina nik sinistu egin nuen. Eta hor goizean galdetu eta izu, baina benetan esan zuen eneko handu ezak patxulo, txulo, bipirulo. Nola esango du? Eta nik, gaina raro egin ere. Ja. Eta beste konfesio bat, lagun hori goiuri izan zen. Konfesio bat da, zuri buruz zerbait esaten duzunean, esatea konfesio bat goiuri izan, hoi ez da konfesio bat? Ja misterio apurtu zuen, ja. Hoi da, salaketa publiko bat? Bai, salaketa publiko bat. Bai, nik esan duen egia da txiste hori egin nuen, ze eneko handuezak zerbait erakutsi badigu kanpaina honetan, izan da, arroputza izateak, arrakasta dakarrela, tamalez. Bai, eta Euskal Herri Jeltzaleak erakutsi digu, adibidez, bideo erredikulu eta surrealistak egiteak, bere emaitza duela eta alako gainberare ekarri diola.
Eta Ez horrek bakarrik. betaurrekoak erabiltzen ditugunok, badugula horrelako, ez dakit, nola esan, intelektual puntu nabarmena. Zenbatuta zortzi diren arren Aspaldi ez genuen trikan lausos besteik Javier Muguruzaren liburu ala kafea kantu hau jartzen? Ostiralean. Bai, pentsa. Egun bate... Zuek bai dakazuela astelena, eta nik ez, Bueno, hasi gara hemen... Ni ostiralean eneguen hemen, Josune. Claro, orduan galduta zaude hor, espazio denbora horretan, claro. Zuen saio osoa entzun. Ez zenun saioa entzun. Gauza da, Osorik enuen entzun. ez egotea hemen. Ez da, enuen saio osoa entzun. Osea, ez zenun ez da hasiera entzun. Hasiera entzuterakoan, ni neuen trenean montatzen. Ba, entzun Eta kobertura dantzan. Atzera huelta eta hasieratik entzun. Ui, nola gauden. Josune gauza bat, ni kafe bat hartzera noa, hemen uze zaitut Goiuri da Junerekin, eta... Hobe duzu, Hobe duzu, inigo niatako nintzatik, hortikan, zebestelan, miau. Baina gauza bezala izuet, abestia ez dut hausaz aukeratu. Josunek liburuen inguruan itzigin behar omen digu. Bale, eta nola. Bai. Vale, agur, hemendik gertatzen bueltatuko naiz, agur. Venga, Josune, kontatu. Venga, kontatuko dizuet, begira, datorren astean, nien egongo hori aldez aurretik esatongo dizuet, barraskiloa jan behar ditut, baina kanpora noa jatea horiek barraskiloak, San Prudentzu deuna eta Estibalizko Andramari Zuriaren inguruko jaiak ditu. Barraskia bidali behar diguzu, Josune, barraskiloak askotan aipatu dituzu, azkeneko asteetan, egin duzu horrelako, ez dakit, ikusmina sortu duzu. Eta barraskilo argazki bat nahi dugu gertatzen denean. Eta hori da, eta gainera nik uste dute, ni ez naiz bat ere sukaldari ona, ez naiz ez ona ez txarra, ez da gustatzen sukaldean ibiltzea, eta listo, holan esaten dut beti, hori harrikoa oso ondo egiten dut, orduan, nahi izan ez gero, olako talde bat sortzen baldin badugu, baina uste dut aurrekoan Gartxotek esan zuela, ez da saltza dela batzutan ere goxoen amarraskiloena, edo igual zuetako norbaitek aipatu zuen, eta bai, behitu, nire buruari jarriko diot olako etxeko lan hori, eta ea, asteazkenean ekartzen dizuedan errezeta bat, bada, bale? Barraskiloen inguruan. Nola prestatzen diren, nik batzutan ere botetan erosten ditu, ja garbi daudena, baina, klaro, hoi eiken du barzaizkien mukiak, eta bar. Baina, hori asteazkenean. Gaur, liburuen inguruan, bai, bihar liburu eguna da eta ez dakitzuek ze irakurtzen ari zareten, niri pasadiate liburu hau, La soledad de los números primos, Paolo Giordanorena, eta ikaragarri, gustatzen ari zait, eta engantxa daukat, gainera, behitxu, hau ja, pixkat, igual irakurle alferraren baldintza edo zagarri bat da, baina oso laburra dira kapituluak, orduan, bi horri aldetan, zate duzu, ze ondo beste bat irakurriko dut. Eta kasu sentsazio bat irakurtzen ari zaela pilo bat, eta 15 minututan irakurtzen duzu totxito bat, eta gainera sartzen zara unibertso honetan. Zergatik ekartzen dizueta, nere txiri buelta hasiko da, honekin, liburuekin, La soledad de los números primos, baina liburuen inguruan hitz egiten jarraitu baino, bagoaz orain Artiumera, Esther Ferrerek badauka, Esther Ferrer performerrak badauka Artiumen Números Primos izeneko obra bat. Hau, 2003an ezarri zuten, edo jarri zuten Prado parkean. Ferrerrek asken du lan zenbaki lehen hauekin. Por cierto, begiratu behar izan dudala zen itzulpena, claro, números primos ez dira números edo zenbaki lehengusinak. Ez, dira zenbaki lehenak. Eta, hori... Beharrezkoa zen. Bai. Zenin nolan oso linaje luzetik natorren, Fernandez de Garaialde, arbol genealogikoa, eta hortikan lengusinak etzan duta. Números primos, pues horrela, ez. Zenbaki lehenak. Eta Esther Ferrerek egin du horrelako erreplika bat, Artiumean, bai? Prado kaletik ekarritako, esango izuet, ze tamaina da, 200 metro kuadroko azalera daukan, instalazio bat izango da izena, eta, dago soruan, lurrean dago, eta guztira 10.000 baldosek osatzen dute. 10.000 lau osatzen dute, eta hortzen agertzen dira zenbaki lehen hauek. Niretzat, ni oso txarra naizen ez matematiketan,
bueno, ez dut oso ondo ulertzen, ze errenka da edo ze segida daukaten, baina benetan marabillosoa dela azalpena entzunez gero. Bueno, pues hori ekarri dut pixkat irakurtzen ari naizelako, eta esan nuen, ezagun egiten zai números primos. Bueno, pues Ester Ferrerek Artium Museoan daukalako olakoa. Baina egitarauari pixkat helduz, esango dizuet, gaur Gasteizaldean, zure jauregian, Goiuri jauregian, daukagula Antonio Altarriba, berak egingo du hitzaldi bat El cielo en la cabeza izeneko bere komikiaren inguruan. Aste osoa, bai honetan eta bai urrengoan ez barkatu, aurrekoan, Goiuri jauregian ibili dira hainbat idazle, adibidez Karmele Jaio, egon zen aurreko astean, bere maitasun kapitala azaltzen, eta orain esan bezala, gaur El cielo en la cabeza, eta liburu honek edo komiki honek badoka garrantzia, ze Frantziako komiki kritikari eta kazetarien elkarteak eman dio aurtengo Grand Prix de la Critique, ez dakit horrela aipatzen den frantsesez, baina saria eskuratu du. Eta sarrera doakoa da, bertara jun daiteke asko komikien inguruan, beraz, kritikariek sari bat eman badiote, benetan kalitatezko zigilu bat da hori, ze oso adituak dira, behaien bandezine deitzen dioten horretan, komikien munduan. Bai, hala da, eta bai, nik uste dut mereziko duela, honekin pixkat aurrera eginez, asteazkenean badaukagu beste hitzordu bat, asteazkenean ez barkatu bihar, gelditu entzun eta begiratu izeneko ikuskizuna. Hau Patxi Zubizarretak idatzetako gidoian oinarrituta dago, eta hau ez da izango hitzaldi bat, baizik eta ikuskizun bat nun musika egongo den, Peio Ramirezek jarriko duen musika, eta Mintxo Zemillanek marrazkiak. Eta ostiralerako Jon Artanok ekarriko du beste zerbait, ikusentzunezko aurkezpen bat ekarriko du, Juana, bere liburuaren ingurukoa. Juana zer da, ez dakienarentzat esango diogu, benetan existitu zen emakume bat izan zela, Bilbotik 1927an atera zena, iesian Bogotara juteko, eta hortxe hainbat gauza egin zituen, eta 2020ko urriaren 29an tamalez gizon batzuk erail zuten. Jon Artanok ze egin du? Egin du ikerketa bat honen inguruan, eta hori da aurkeztuko diguna bere hitzaldi, ikusentzunezko hitzaldi aurkezpen honetan, Juana. Eta pixkat horrekin lotuta, liburuaren inguruan eta berriro Artiunera bueltatzen, eta pixkat hau ere lotu nezaken ere txiri buelta berezi honetan, nire maite dutarekin, uste dut aipatu nizuela, baina bihar Artiunek ere egingo du irakurtaldi publiko bat. Hau da, nahi duenak, aldez aurretik email batean izena eman, oraindik uste dut garaiz dabilera nahi duen horrek, eta irakurtaldia egin dezake, irakurtaldi publikoa, goizeko 10:00 biak arte, olak biliko gara ez, batzuk. Eta gaia zein da, Nestor Basterretxea, behin baino gehiagotan hemen aipatu dugun, artista multidisciplinarra, aurten bere jaiotzaren 100. urte hurrena betetzen dela. Eta nik, bai, nire maitu minduta da, ausartuko naizela zerbait irakurtzera, bihar. Bai, ekarri dut, hemen geu aldizkaria, ez dago geu aldizkariko alerik, bertan bera geratu zelako bere egunean, baina 2008an Nestor Basterretxeari eginion elkarrizketa hori errekuperatu dut, eta bertako pasarte batzuk irakurriko ditut. Anekdotak ere badaude, eta, ez naiz entrabatzen edo zer, ez dakit, olako horik ez dunik egin sekulan, baina bihar liburuaren eguna dela eta pixkat kointzidentzia hauek baliatuta, hori egingo du, Gasteizen Artium Museoan egongo den irakurtaldi orokor horretan Nestor Basterretxearen inguruan. Josune, ugezako hau zalantzarik irakurri zoragarri egingo duzula eta jendeak gozatuko duela zure irakurketa hori. Ordua gogoraraziko diegu entzulei, zorutan izango da hori? 10:00 hasi eta ordu biak arte. Nik uste dut streamingen bidez ere ikusteko aukera egongo dela, baina
egia da, hemen talka badagola, eta, claro, bigarren kafea ere ordu horretan da. Beraz, venga, horre, pinpon, ez dakigu, entzulek, ikuslek, zer nahiago. Zer Inigo? Zein ordutan irakurriko duzuzuk? Nik 12 eta 10. Oi. Bueno, zuzenan eskara izango, baina zu ikusteko izango dugu. Akaso saioan zehar konexio txikiak egiteko ere aukera baliatuko dugu Goiuri Jauregiarekin, eta horrela Goiuri estereo izango dugu. Jona. Goiuri estereo, mola. Bueno, holaxe, hori, eta Inigo, ez dakit entzun duzun, ze, klaro, eske, bai trenean, bedo bai altxatzen zarela, ez dakit zer, ekarriko dizuedala errezeta bat, barraskiloak nola prestatu, hori errezeta asteazkenean, bai? Eta gero ja oportan noa, urrengo astean dela. Asteazkenean, akaso... Bai, errezeta prestatu dezaket bazkaltzeko. Akaso. Baina ja garbi izan barrituzu, orduan botean erosi barrituzu. Bai, Sierra Cantauria, oso barraskilo honek. Bai, bale. Oso garbi dut, bai, gero uretatik pixka pasata. Gogo biziz, Josun esan barrizut pixkat fail bat izan dela, ze bakarrik utzi zaituztet kafe bat bersatuko nuelako promesan, eta konturatu naiz kafea amaitu dela, bigarren kafearen erredakzioan. Nola da posible hori? Bai, desentetan gertatzen da. Hori da igual, kafea gutxinak erosten dugulako, edo ez da, Euskal. Bai, da Imanol gutxi joten delako erostera. Bai, edo, jendeak kafea espartzen duelako. Ez dut hartu ez da bat. Ja, hori diote. Horrikat. Hombre, June, zuk ez duzu hartu, ze, bueno, gurasoak esan zizuten, motentxu xamar zabiltza, ez? Bai, polikibili naiz eta Inigo aurreratu zait. Ai, kotxaua. Josune Belez hemen Izabal Fernandez de Garaialde asteazkenean gogo bizi zentzungo zaitu eta hemen animatzen badira behintzat, nik barraskioak prestatuko ditut bazkaltzeko. Ez dietola osorpegi animatua ikusi, baina nik proposamena behintzat egin dit. Bai, ondo. Venga, bekarriko dut orduan. Bale, asteazken arte... Irakurri goxo bihar goizean. Mil esker. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Indiokerrek esan du, ni animatzen nahi Inigo, barraskilo goxoa jatera. Gusten? Begira, bueno, indiokerrekin egin beharko duzu bazkaritxoa. Ni barraskioak... Nire izdiate atentzio asko ditzen nahi esan. Nik probatu ditut, eta Inigo kozinatutakoak baita ere. Baita ere? Bai. Baina horrez eta berria da. Baina ez da horrepekatu nahi, ez da gite. Ez, sentitzen dut, ez naiz, zalea. Ezin dut burutik kendu barraskioak direla. Ez dut esan nahi, zaporea ez hitzaidan igustatu. Baizik eta oso presente dudala barraskioak direla. Eta orduan, ezin dut, jan. Horintxe bururatu zait, atzo beran bildotxa januela, eta zuk bildotxa jaten duzunean, kentzen duzu burutik? Ez dut jaten bildotxa. Ez? Hauenekien? Se me hace largo el viaje para esta conversación. Konversazio duki dugu duela gutxi hemen irratia, baina ez da kantu honekin izan zen, Arde Bogota entzuten ari gara, La Salvación, uste dut beste kantu batekin izan zela, aipatzen izuela Arde Bogotaren abeslariaren hauts timbreak Tiziano Ferro horarazten zidala. Baina ez zen kantu honekin, ez da? Beste abesti bat zen, bai, oso da berri. Inda berriz errepikatzen, Ez, baina orain berriro, etorri zait burura. Kantua ez du nik aukeratu, Dona Pellaniz Nietok aukeratu du, Dona Pellaniz Nieto, egunon! Egunon! Zer modu zaude? Ederki, hementxe, itxian. Bihar liburuaren eguna eta Dona Pellaniz Nieto daukagu atzean liburu guztiak prest, ospakizunerako. Beti, liburuak beti, gure bizitzan. Dona, aurikular mikro hori pandemia garaikoa da? Bai.
eski hau kontatu barra daukat. Pandemia garaikoa da, edo 80ko hamarkadan popstar nazioartekoa izan zinenekoa. Pixkat, bai, Britney Spears... Nahiko Britney bat. Oso xelebra izan zen, ze pandemiaren itxialdian gondela abiatu genuen bigarren kafea, askotan kontatu dugu, eta egokitu zitzaidan gure kolaboratzaile zirenei, eramatea, etxetik konektatu alizateko mikrofono, aurikular, sistema hauek, eta pixkat, dinamika nola egingo genuen, eta streamingeko erraminta, eta bar. Eta gogoan dut, momentu hartan, etxetik ateratzea, zela, orduan, ziurtagiriak egin, mikrofono hauek erosi, telefonoz, presto denean denda batera joan, antxe hartu denak, eta orduan ezagutu nuen, esango nuke orduan aurrez ezagutu genuela Dona Peñaniz Nieto eta biok, bere etxe inguruko kalean, antxe espaloian, eta kaixo, eta ez hurbildu asko, eta antxe maskariak inongo ginen pentsatzen dut, eta, hau da zure mikrofonoa begira hola konektatu, ez dagoen misterio ondirik, eta bale, ondo, eta horrekin abiatu genuen, hori virtualki hasi zen harremanura eta irratsaio hura, eta gaur juizutonak etxetik egin martzuen lan, eta ikusi duenan mikro hori gogoratu naiz, 4 urte pasa direla. Hala, 4 urte pasa dira, atzo 4 urte. Bai? Apiriaren 20 edo 21 abiatu genuen bigarren kafea. Ara, zer dena. Hala, ze kasualia, 4 urte. 4 urte eta egun batzuk izango dira Dona Peñaniz Nieto eta biok elkar ezagutu genuela mikrofono hori eraman nionean. Apirilaren 20 apirilaren 20 batean abiatu genuen bigarren kafea, 2020ko apirilaren 20an, hendik itxialdi gogor xamarrean gundela, eta eta indiok ere dio, Dona, eta ez dezu bueltatu mikroa. Indiok ere ez du itzuli. Baina, tarteka ondo etorri da, behin gertatu zan, Oiana Maritorenak enbek positibo eman zuela, eta etxetik lan egin bari izan zuela, bera ondo zegoen. Modaz pasata zegoenean positibo ematea. Erabat pasata. Eta, etxetik, horrendik badaukan mikrofono hori, eta mikrofono horrekin, salbatu genuen, eta tarteka ondo etortzen da. Baina, guzti hau kontatzeko, askotan ere esango nuen, baina Dona Peñaniz Nieto dela, lehen egunetik bigarren kafearen kolaboratzaile horietakoa. Kafea bera baino zaharragoa, bigarren kafean. Bueno, ez hain zaharra, Bueno, a ver, kejatu ere ezkara kejatuko, Dona. Ondo gode. Vaselina aukera, niretzako aukera ederra izan da, eta de hecho naiz mikrofono hau gordetzen nuen kajoira gaur goizean bilatzea, eta hortze oso polita izan da dena, ez? Gaur, hemendik egin bardete saiotxo hau, ze, atzo furgonetan sartu zian lapurtzea, beraz, nabil pixkate furgoneta konpontzen, eta ez den nahi asko mugitu, eta zuekin kontaktatu nuen, eta, hortxe dakat mikroa, bilatuko ez, eta moldatuko geha etxetik, beraz, zoragarri. Zoragarria da. Aizue, kexen inguruan hitz egin behar dugu, eta zer egin dezakegun kexen inguruan kontatuko digu Donak, baina, beti bezala, abia puntua zera da, azaltzea zer den gaia, ez? Eta kexak zer diren jakin badakigula uste du, baina ez dakit, akaso nabarduraren bat edo egin behar dugun, Don, zer dira kexak? Guazen azaltzea, badakizue asko gustatzen zaidala, zerbaitaz hitz egin behar dugunean, hori zer den azaltzea, kexak bizitzen ditugu, pentsatzen zuek ere, zuen ingurunean, kexak daudela, zuek kexatzen zaretela, edo jasotzen dituzutela, ez? Egia esan, egon naizela gaur goizean, honen inguruan, pixkat informazioa jasotzen, eta harrituta nago. Nolabait, nolako kexa, edo zenbat kexa dauden gure ingurunean, ez? Niretzako bada zerbait ezaguna nire etxean nahiko kexa egon direlako, gero nire historia propioan ere bai, eta bada nolabait zerbait lantzen dudana egunero, ze ikusiko dugun bezala, kexatzeak badu bere alde funtzionala, baina ez degunean hori betetzen, mina handia jasan dezakegu bai gure burmuinan, bai gure aldarte emozionalean, eta harremanetan ere bai, ez? Azkenean, kexak badira, nolabait ondo ez bat, edo kritika bat, edo desadostasun bat azaltzeko dakagun joera hori,
diskurtso hori izan daitekena barne diskurtso bat, hau da guk gure buruarekin egiten dugun diskurtso hori, kanpora atera gabe, edo besteekin ateratzen duguna, ez? Beti ere, aipatzen dut berriz ere, ondo ez bat azaltzeko erabiltzen dena, edo kritikatzeko asmoarekin egiten den zerbait. Neri gustatzen zait azaltzea ere bait kexekin, kexa askotan nahastu egiten dugula emozioekin edo aldarte emozionalekin edo sentsazio edo afektuekin, eta ez da. Hori importantea da argitzea, kexa akzio bat da, joera bat da, jarrera bat da. Bai, beraz, azalpen honek lagunduko digu gero kexekin zer egin dezakegun hori azaltzen dugunean, desberdintzeko, azkenean kexa akzio bat izan da, ekintza bat izan da, hori erresa edo erresagoa izan daitekelako aldatzen, ez? Aldatuko dut egiten dudana. Eta ez gera hainbeste zentratu behar sentitzen dugun hortan, baizik eta aldatzen dugunean. Ez askotan nik ere entzun dut ingurunean, ezakit horrelakoak jaso dituzuen, kexaren inguruan edo jarrera horren inguruan, eske hau da sentitzen dudana, ez? Beraz ezin dut ezer egin. Pues hori ikusiko dugun moduan, pixka tranpatxoa da. Ze bai, alda zerbait egin, ze kexa ez da sentimen bat. Kexa akzio bat da. Eta hori, Kexa mota ezberdina daude dona? Kexa mota ezberdina daude. Bai, orokorrean esango dugu kexa banatuko ditugula bi mota ezberdinetan, funtzionalak eta ez funtzionalak. Ze, esan dugun bezena, kexa badu bere alde funtzionala, ze gure ondo ez hori ateratzen laguntzen digu, beraz, askotan atera behar dugu ondo ez hori, eta sentitzen duguna atera, eta hori konpartituta askotan laguntzen digu irtenbide bat bilatzen, ze hori ere beharrezkoa da. Beraz, irtenbide hori bilatzen laguntzen digun bitartean, ebazpen bat bilatzen eta aurkitzen baldin badago kexa horren bitartez, funtzionala izango litzake, beste kexa mota hori ez funtzionala izango litzateke eta horrek bai ez digula laguntzen irtenbide bat bilatzen, eta zer egiten du, nolabait estankatu egiten gaitu kexa hortan, eta ibiltzen gara nolabait bueltak ematen kexa horreri, ez? Ez dakit noiz bai gertatu zaizuen, noiz norbait ikusi edo entzun kexatzen, zuek proposatu irtenbide bat, eta pertsona esan, bueno. Ez, nolabait ez du hartzen irtenbide hori, eta gelditzen da kexan. Nik horregatik, aspalditik, aspalditik, baina bai duela urte pare bat izango dira, beti lagunen bat etortzen balin bazait, eta laguna da konfiantza dago, eta hasten balin bada kexatzen, beti galdetzen diot. Bale, bi aukera, zer nahi duzu, elkarrekin irtenbide bat topatzea, edo soilik nahi duzuna da kexatu, eta nik kexa hori elikatzea, eta zuk barneak ustutzea kexaren bitartez. Eta tontakeria bat dirudi, baino niri behintzat ze lagungarria egiten zaidan, eta uste dut horrelako egoeratan egona izenean, beste pertsonari ere lagungarria egin zaiola, ze egia da, ni ere egona izegoera horretan, batzuetan egin nahi duzuna da. Kexatu, eta ondokoak esatea. Arraizoi duzu, bai, zegaizki, edo bai, ezegafea zaren, edo bai, ze putada gertatu zaizun hau. Eta batzutan hori entzun behar duzu, eta batzutan kexaren zurrunbi horretan zaudenean, ez duzu nahi, kexatzen eri zara eske hau esan didate, eta hau kenduko didate, eta hien ez egite, lan ordu hauek ez hau gertatuko zait, ez duzu behar ondokoak esatea. Baina egiten balin badu, baina lehenago esnatzen balin bazara, edukiko dituzu, bi ordutxo eta bi ordu hortxu horietan egin dezakezu beste zea hori, eta orduan lanetik kendu dizuten ordu hori konpentsatuko duzu ez dakit nola. Ez. Momentu horretan, agian berdu dana, zuk esatea, arrazoi duzu, guazen zuen batera. Atzekabroia zure nagusia hau egin dizula. Eske egia da, noski baietz, eta balidatu zure sentimentu hori kexa bezala dirazten duzuna. Claro, hori da. Horrere ezberdindu behar dugu ondoezaren adierazpena beti ez dela kexa izango. Bai? Esaldu esagego minduta sentitzen naiz honengatik da honengatik, eta horrez dago kexarik, ez nago kanpora bideratzen nire aldarte hori. Ze, igual ez dut esan, baino kexak badu nolabait gure kontroletik kanpo bideratzea ondo ez hori edo kritika hori, ez? Esaten duguna, ez? Ze kabroian ere jefea, edo ze guraldi txarra, edo sistema honek ez du ezertarako balio, ez?
beti ere kexan egongo da gure arduraren hartze ez hori. Gero, gutxinaka aldiogula eman irtenbide bilaketa hori ardura hartzen. Beraz, bai, askotan adierazpen hortan badago nolabait ustutzea eta besteekin ere konektatzea. Dona, segituan jarraituko du, kexaren inguruan, baina bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, antxe dugu Egoi Belategi lankidea. Eta Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zuei ere, goizeko 11ak, hauteskunde biharamuna, eta jakizu oraindik ere etxonetan naizen, jarraitzen dugula unean uneko albisten atzetik. Gaurkoa analisirako egunalenik eta behin arratsaldean helduko dira balorazio guztiak, aurreratzea besterik gabe naiz.eusen une oro ari garela oraindik ere egoeraren jarraipena egiten, eta politikari tiraka oraindik ere hauteskunde tiraka, baina kasu honetan erreakzio bila Kataluniara goaz. Laura Bilagra, Kataluniako gobernuko presidente orde eta Eskerra Republikanako ordezkariak EH Bildu zoriondu duelako hauteskundetan lortutako emaitzarengatik. La Xarxa erabidean egin ditu adierazpenok. És a dir, les generacions més joves estan apostant d'una forma molt clara per Bildu i en aquest sentit s'ha vist en aquests resultats electorals. També ho podem veure censalment, ara es tractarà d'analitzar-ho. Però també hi ha un tema i és un cansament de la política del PNB que no ha reforçat els serveis públics. 27 eserlekurekin EAJ berdinduz lortutako berdinketa historikoa dela azpimarratuz Bilagrak azaldu du gakoetako bat izan dela EH Bilduk, belaunaldi gazteenen artean lortu duen indarra, baina baita EAJak zerbitzu sozialekin egindako kudeaketa txarra, batez ere osasun publikoarena. Creixement molt important de l'esquerra, i en aquest cas l'esquerra nacional, i amb ambició nacional i amb ambició social, de reforç dels serveis públics, de reforç de l'estatus nacional, però en qualsevol cas sembla ser que no serà possible aquest canvi encara, perquè la dreta i per altra banda qui té el centre Madrid, que és el PSE, el Partit Socialista d'Euskadi. Hortaz, valorazio positiboa EH Bilduren emaitzez, baina ohartarazpena baita ere politikari katalanak deitoratu duelako itxura guztien arabera benetako aldaketa delakoa ez dela posible izango momentuz EAJ eta PSren arteko koalizioak oztopatuko duelako aukera hori. Zentzu horretan eta Kataluniako maiatzeko hauteskundei begira Bilagrako hartarazi du PSek kasu horretan ere aldaketaren aurka egingo duela lan. Horrekin batera eta gurresan baino lehen, baita ere gogora ekartzea berriz ere azpimarratzea Nafarroan gaur goizean autoistripu hilgarri izan dela, zehatzago esan da, kamioi baten gidari izan da gaur goizean hildena, Iruñerriko ingurabidean, arre parean, Ezkabarteko udalerrian, bertan kamioi batek eta auto batek egin dute talka eta lehen ibilgailuko gidari izan da zendutakoa. Horrekin batera baitare entzuleok badirudi, honetan lasai ditugula oraindik ere Euskal Errepide nagusiak, trafiko zuzendaritzak ala dio behintzat, ondorio tira bideran batzuen inguruan informatu dutela oraintxe bertan, zehatzago Bizkaia 7-5 errepidean da hori, Erandion errepidea itxita puntu horretan lanengatik eta desbideratzea seinalizatuta baitare. Orain bai, goizeko 11:03 konexio berriz ere bigarren kafeari eta gure aldetik eguerdiko 12etan bueltan izango garela informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi eta entzule ikusi duzu eguerdiko 12etan informazio gehiago hemen Naiz Irratian. I get all these thoughts turning through my mind. Some of them are wrong. 11:04 Dona Pellaniz Nietorekin ari gara, Dona Pellaniz Nietorekin ari ginen, eta jarraituko dugu kexaren inguruan hizketan. Aipatu dugu zer den kexa, zer urruntzen duen edo nun kokatu emozioaren hizkuntza edo lenguaia horretan, zergatik kejatzen garen, eta ze puntutaraino keja izan daiteken, ez dakit, ona edo txarra dikotomia hori erabiltzea egokia den, baina behintzat... Funtzionala eta ez funtzionala. Hori da, funtzionala edo ez funtzionala ote den, Dona, kexak baditu, abarrasko. Bai, baditu eta beti ere kasuak kasu eta pertsona hori behatu behar dugu, ikusi zer pasatzen ari dan eta nola bizitzen ari dan. Bai, esan dugun moduan kexa ez dela emozio bat, sentimen bat, baizik eta akzio bat da, ekintza bat da, jarrera bat da. Baina bai, esaten da, edo ikus dezakegu kexa horren atzean edo kexa horrekin nagusiki bi emozio edo oinarrizko bi emozio hauek azaltzen direla. Bai, amorrua alde batetik, ze amorrua badu nolabaiteko minarekin lotzen gaituen energia hori da eta badu
suntxitzeko joera hori, hau ez zait gustatzen, eta energi suntsitzailea da emozioa, amorrua. Beraz, egingo duena, edo bideratuko gaitu, suntsitzea, gustoko ez dugun hori, kritikatzen dugun hori, edo ondo ez hori, ez? Bestetik, badegu, tristura ere bai, badago nolabait, emozio aldarte hortan, zeinak kexara bideratzen gaitu, ze badago zerbait gustoko ez duguna, edo ondo eza sentiarazten diguna. Beraz hor, zer dago, zergatik edo zertarako kexatzen gara, bai, egon daiteke ikusi dugulako, gure bizitzan hori gure ingurunean hori egon delako, ohitu garelako hori egitea, ez mugitzea, ez bilatzea gure erantzunkizuna zer egin dezakegun zer ez, eta ezin badugu zer egin bestera batera bideratzea, bai gure emozioak jasotzea, sendatzea, zaintzea, eta ekintzen bitartez, ebazpen funtzional bat bilatzea. Jendearekin hitz egiteko izan daiteke beste, komunikatzeko, beste bide bat, taldea egiteko, parte sentitzeko, askotan esaten da kexa badela kontagiosoa, nola bait, zaude talde batean, eta ari dira denak kexatzen, eta askotan, bai, egia da, hau ez dijo ondo, beti, hor kontagiatzen gara, ze azkenean gizakiaren parte bat da, ere parte sentitzea, parte sentitzea hortan, nire buruak kexatzen baldin badago, hor, eta jendearekin elkartzeko ere bai, askotan, kexak elkartzen gaitu, azkenean kexak edo ondoezak elkartzen gaitu, eta ez badakigu ondoez hori bideratzen, era funtzional eta osasuntsu batean, gelditu gaitezke hor kexa ez funtzional horren inguruan. Importantea da ezberdintzea kexa funtzional eta disfuntzionala, ze funtzionalak badu aurrera egiteko bide hori, zeina, ikasten dugun, gure burua entzuten dugu, gure emozioak zaindu egiten ditugu, eta bilatzen dugu nolabait bide bat eraldaketarako, ebazpenerako edo dena delakoa. Ez funtzionalan gelditzen baldin badagera, badago, arreta ditu dian estudio batek esaten dula, 30 minutu baino gehiago irauten baldin badagu kexa baten inguruan bai jasotzen edo bai adierazten, fisikoki gure burmuina eraldatu egiten dela hor. Egunero baldin bagaude 30 minutu baino gehiago kexen inguruan. Ez zu kexatzen. Izan daiteke zure ondokoa, zure ikotea kexatzen, horrek eragina du zu kexatzen ari bezala. Bai. Hori ja, azkenean, hipokampoa da gure burmuinaren parte bat, eta hipokampo hori lotuta dago oroitzapen berrien sorrerekin, arazoen ebazpenekin, ikasketa eta emozioekin, ez? Eta hor, eragina zuzena du, etengabe egotea kexaren inguruan bai jasotzen edo bai adierazten. Beraz, hipokampo hori moldatzen hasten da, eta gu ere zailtasun gehiago izango ditugu, bai, ikasteko, emozioen kudeaketarako edo arazoen ebazpen hortarako. Beraz, zer egin dezakegu orduan, ez? Galdetu gaitezke. Lehenengo gauza esango nuke dela, esan dugun bezala, ezberdintzea kexa eta emozioa, kexa ekintza bat da, jarrera bat da, egiten dudana nire emozioarekin, ez? Eta, ikusi dugun moduan, gure emozioa atenditzeak laguntzen digu, gure burua zaintzen, ez? Ni baldin banago kexatzen eta baldin badakit, ostra, honek haserretzen nau, honekin triste nago, eta egiten ari naizena da, kexatu eta nire ardura hori plasmatu kanpoan, egin dezakeguna da esan, gelditu, atentzioa eman emozioari, amorruari, tristurari, utzi gorputzean sentitzen, eta gero erabaki zer egin nahi dudan honekin. Askotan egiten dagoenean, pausatzen garenean, eta esaten dagoenean, haserre nago, hau etzai gustatzen, frustratzen nago, honek triste jartzen nago, edo dena delakoa ematen diogu, egin batean, espazioa emozio horri gure gorputzean. Eta hor hasten da aldaketa. Zehazten garenean jabe egiten gure emozioetaz, normalean ez dugu pentsatzen, eta orain egon nahi dut denbora guztian haserre. Egon nahi dut denbora guztian triste. Egon nahi dut errua botatzen kanpoari eta ezerrez egiten. Ez, normalean esaten dugu, nahi dut transitatu haserre hau bestera batera, nahi dut bizi lasaiago. Edo nire haserrea ez jatea ni, ez? Eta egotea denbora guztian kondizionatua haserregatik.
Orduan, erabaki zer egin dezakegun, ez? Askotan ezin dugu asko egin kanporaka, baino bai barruraka. Eta, bueno, pues horrazten da pixat aldaketa hori, ez? Kexaren inguruan. Ba... Ze bitxia, oso bitxia iruditu zait, hori, kexaren inguruan egotea, eta kexatzea eta kexaren inguruan egotea, ez? Tabakoarekin aipatzen den bezala. Pixka bat hori etorri zait burura, ez? Tabakoa erretzen duenak noski kalte egiten diola bere osasunari, baina zu erretzaia da norbairekin bizi baldin bazara, naiz eta zu erretzaia ez izan, ba nola deskurritu duten, zientzialariek ere zenbaterainoko eragina, uste genuena, baina askoz gehiago duen, ba albo kontsumo horrek, ez dakit albo kontsumo kontzeptua esitzen, baina bueno, albo kontsumo horrek zenbateko eragina duen eta kexekin berdin. Nere buruan irudikatu ditut biak gauza toksiko bezala eta kontsumo toksiko bezala. Naiz eta ni kexatzen naizen, Bai, baina ez egin beste, Zara inbeste kexatzen. Liga, nik justu esan behar nuen, tabakoarekin paralelismo hori eginda, batzutan kexak badirudiela adiktiboa dela, ez? Badago jendea kexa konstantean bizi dena. Oso nekagarria da. Nik enekien azalpen zientifiko bat zuenik ere, kexa inguruan egote horrek ze kalte eta bar, baina oso nekagarri egiten zaitan. Bai, nire ere gertatu zaite, badut jendea inguruan, zorionez gutxi, bueno, ez dakit gutxi ziren, baina hainbeste kexatzen dira, nabarmentzen direla besteekin alderatuta ez da, eta egia da ni iritsi naizela etxera, energia zurrupatzen badizute, bezala. Eta etxera iristen zara eta konturatzen zara, dena izan da iluna, ze iluna da, energia hori iluna da, denbora guztian kexatzen ari balin bazara, eta nekatuta nago. Eta egian, kafetegi betan eserita egon gara, baina fizikoki nekatuta sentintzen naiz. Hori zakit, sentsazioa den edo zentzua da. Gaur goizean, Instagramen galdetu detea, jarraitzaileek edo, kexaren inguruan ibiltzen diren, kexatzen diren edo ez. Eta, aukera ezberdinetatik, arreta deituna hau, orain ikusi dut, eta bai ikusi dut aldaketa bat egon dela, baina orain dela gutxi arte, 3 ordu hauetan, 20 pertsona baino gehiago kaipatzen zutela gehienak askotan kexatzen direla, batzuk beti eta beste batzuk batzuetan beharrezkoa denean, baino inork ez zula aipatzen ez naiz inoiz kexatzen, ez? Beti badakigu inoiz ezin dela ez dela egia, baino oso gutxitan edo ez duela kontzientzia hori, ez? Orain ikusi dut pertsona batek esaten duela inoiz ez dela kexatzen, baina badago jorera hori, oso kulturala da ere bai, eta gure ingurunean jasotzen dugunaren eragina dauka guregan, baina atentzioa jarri dezakegu hortan ere, eta ikusi eta galdetu gure buruari zertarako nago kexatzen, zer lortu nahi dut, ez askotan hor ikusten dugu, benetan ez dut zer nahi lortu, orduan, da zer egin nahi dut, ondo egiten eta konturatu ere bai, edo jakin, kexak ere ez duela berez ezer egiten, ez badegu horrekin ezer egiten. Eta zer da egin behar duguna? Esan dudana, ezberdin du, kexa akzioa da, ni nago zer ekintza bat egiten datorrena nolabait nire ondo ez batetik, eta hortan ikusi dugu amorrua dela nagusiki egoten den oinarrizko emozio hori, baina tristura eta mina ere egon daitezkela. Beraz, emozio horiei, sentsazio horiei tokia eman gorputzean, ez? X, ez? Emozio hau, edo amorru hau, mina hau, tristura hau sentitzen ari naiz, impotentzia hau nolabait, eta gero hori eginda, momentu batean geldituta, 10 segundutan bada ere, arnasa hartu, onartu emozio hori, aldarte hori dagoela gorputzan, eta gero buruari eragin desan, zer egin nahi dut orain honekin. Jakin, ekintza bai bideratu dezakegula. Ezin dugu ez sentitzen ari baldin bagera, ez? Haserre baldin banago, haserre nago, eta hori ezingo dut ez sentitu zeia, sentitzen ari naiz. Baina bai, toki hori eman da, emozio hori hartuko du bere tokia, eta nik bideratu ahalko dut nahi dudana egin, ekintza hori. Eta kexa ekintza bat izan da, hori bai, erabaki dezakegu egin edo ez egin.
Dona Peianiz Nieto, eskerrik asko, gaur etxetik bada ere gurera gaia ekartzeagatik, kexen inguru Ez dugu osnatzeagatik. kexarik zurekin, Dona. Hori da, ez dago. Eskerrik asko zuei, egun polita izan. Konpondu azkar zure burua uste Egingo dugu. horiek guztiak eta gongo gara berriz ere mendi bihazetara. Eskerrik asko. Indu. Agur. Asetu behar genuen jada, zain dagoenaren damua, ez jakindasuna. Tira Madrilen abiatu dugu gaurko saioa, handik Gasteizera egin dugu bidea, bertatik Donostiara, eta orain Bilbora goaz, June, badagoelako, bueno, zer kontatu eta zer gozatua, Antxe? Bai, zinema zale asko ditugu saio honetan lehen aipatu dugu, eta bueno, bai, beldurra, komedia, akzioa, fantasia, eta beste hainbat arlotako zinemazalea gara. Eta ibiltzen gara, Donostiako zinemaldiaz, eta bueno, beste hainbat eta hainbat jaialdiz, eta gure gomendioak ere ematen ditugu astelenero. Gaurkoan ordea Bilboko zinemaldi fantastikoa izango da gure gomendioa. Maiatzaren 3tik 11 bitartean ospatuko dute aurtengo edizioa, eta esan dezakegu berezi usaina duela aurtengoa 30. edizioa izango baita. Azken urteetako lana ospatzea eta fantasian murgiltzea izango dira aurtengo edizioetako luretako batzuk, eta egitaraua lepo bete dute, eskaintza zabala prestatu, eta azken ukituak ematen ari dira orain azken egun hauetan. Beraz, dena hobeto azaltzeko telefonoaren beste aldean dugu justo ezenarro Mugaguren. Egunon, justo? Bai, egunon. Egunon, 11 egun besterik ez dira gelditzen. 11 egun besterik ez dira gelditzen zuen jaialdi hau berriro hasteko eta lehen egunak hasteko dena lotuta izango duzu, ezta? Bai, programazioa aurkeztu genuen pasadan astean, printzipio selekzio guztiak daude duta, baina badaude beti azken momentuko kontuak, eta hor hotelak, gonbidatuak, noiz etorri bakoitza, hotelak erreserbatu, askariak, eta topaguneak, bueno, beti dago zeo zer azken momentu arte prestatu beharrekoa. Bai, bueno, beti azken ukitutxoak emateko prest, eta oraindik denbora baduzuela esan dezakegu 11 egun, bada denboratxo bat. 30 urtez aritu zaretela esan dugu, baina izango dira oraindik batzuk edo, bueno, Bilboko zinemaldi fantastikoa ezagutzen ez dutenak. Zuk nola deskribatuko zenieke? Bueno, fan de urtez urte azte joan den zinemaldia dela. Orain, 20 urte hasi ziren zinemazale gazte batzuk hori prestatzen, Quatermass fanzinearen inguruan gutzen zirenak, Koldo Serra, Borja Crespo eta horrelako gazte zirenean, prinsipioz voluntarismo gutzen, baina, bueno, ditzen joan da zinemaldia, eta, bueno, Bilboko udalak ere hartu zuen bere gain ardura, eta, bueno, pizkanaka azten doa, eta ikusten momentu honetan ja Bilbon ezaguna dela, eta nazio artean eta estatuan bebai, eta, bueno, pizkanaka bere lekua du fant zinemaldiak. Eta guk beti esploratu nahi duguna da, ondino bakar batzuek uste dute bakarrik dela beldurrezko zinemaldia, eta ez da hori bakarrik. Zuke lehen esan duzun moduan, da fantastiko azpigenero guztiak dituzte presentzia hemen jaialdian, ez? Beta dago, bai dago beldurra, jakina, baina baita ere fantasia, animazioa, thrillerrak, suspensea, vampiroak, bueno, denetarik, apur bat denetarik, jende guztiak izan dezala bere aukera batzuk zinemara joateko. Esan duzu hainbat genero biltzen direla fantasiaren barruan bertan, baina esan behar dugu aurtengoan zuen kartelen protagonista bai izan dela beldurrezko protagonista nagusi bat, eta badu bere arrazoia, ez da Freddy Krueger aurkitzea irudia askotan. Bai, ezken urteetan kartela leterakoan ibili gara omenaldiak egiten urte urrunak egiten zituzten pelikuli omenaldia, ez? Orain urte Frankenstein zen protagonista, eta urte betetxe zenean egingo pelikula estatu zuenetik, iaz gizore ikuste zina, berak egiten zuen urte horrena, eta horten Pesadilla Henry Street filmak 40 urte egiten zituen estrenatu zuenetik, eta pelikula horri omenalde gisa, horten kartelaren protagonista, Freddy Krueger, pelikula horren protagonista da. Eta, bueno, irudi guzti hauen artean, ikusi dezakegu azken egunetan aurkeztu zuela
egitaragoa eta informazioa webgunean dago. Zer ikusteko aukera izango du jendeak adibidez, badakigu labur metraiak izango dira, film luzeak, zer gehiago? Bai, daukagu importantena beti sekzio ofiziala da, han 18 film luze ikusiak izango dira, 4 kontinentatik etorriko dira pelikulak, Amerikatik, Europatik, Asiatik, Ozeaniatik, han sekzio izan ere badau film laburrak, egin artean 13 euskal film labur egongo dira, inaugurazio egunean, iruan, Kampo Santxokean, hoi bezala, eta gero nazioarteko 9 film. Gero panorama fantastikoa dela ere badaukagu, han beste 8 film luze eta 9 film labur, eta gero betiko moduan, klasikoak ere emango ditugu, fan maizuak eta klasikoren bat, plantzaneko luzea da, horretara, eta emango proiektzio izango dira, 10 egun egiten zehar, esan bezala, horrela da, web horrela jotzea eta ikustea ze eskaintze zabala dagoen, eta bakoitzak gustoko duen aukeratzea. Ikusi dezakegu egitaragoan zehar, badirela batzuk gauez, beste batzuk eguerdi aldera, eta, mota ezberdinetako gauza edo film asko ikusteko aukera, eskola ere irakurri dezakegu bertan. Zer izango da Fanteskola? Fanteskola da, gaztetxei eskaintzen diegun aukera zinebaldira horbiltzeko eta film bat ikusteko. Proiekzio horiek beti izaten dira animaziozko filmak, euskaraz, BBK aretoak Gran Bian emango ditugunak, eta ia pasagienak beterik daude, normalean gaztetxeekin jartzen gara harremanetan, eta nahiko erantzun ona daukagu, beti daude zain aurte 6 gaineko, eta izan bezala oso plaza gutxi gatzen dira, proiekzio izango dira astelehenetik ostegunera, eta handi pasatuko dira, ia 1000 ume film fantastiko horiek, kasu honetan animazioskoak ikusteko. Eta, aipatu dugu maiatzaren 3tik 11 bitarteko jaialdia izango dela urtengoa, bertara joan nahi duenak zerbait egin behar du, esan nahi dut izen ematerik dago, bertara gertu, sarrerak erosi, zer egin behar da? Bihartik aurrera jartzen dira salgai sarrerak, 3 espazioetan, Kampo Santxokian, izango da inaugurazioa maiatzaren 3an, klausurako galarako, saladoekan, izango dira 10ean eta gero 11ean palmaresa ikusteko aukera, sarrera salgai egongo dira bihartik aurrera, eta golen zinetan egongo da programazioa 4tik 9 bitartean. Bihartik aurrera sarrera salgai egongo dira, eta baita bono bota aurten. Aurten bono berezi bat atera dugu, 50 eurokoa, eta horrek abiatu dugu halko du sartzea orden beharreko saio guztietan. Da bono berezi bat, 30 urte horrenagatik, 50 euren truke, pelikula guztiak ikusteko aukera, eta baita jaialdi azten diren bonoa duenak opari berezioa jasotzeko aukera izango du jaialdiaren bulegoan. Eta bono horiek abetzen direnean, egon gara beste bono mota bat, 35 eurotan, eta horrek aukera emango du 10 emanaldetara sartzeko. Beste goi sarrera guztiak 5 eurotan salduko dira, eta hala ere badaukagu kolezinetan bigarren areto bat, ara hango proiektzioa dira doakoak, jende guztiak izan dezala zinemaz gozatzeko aukera, oran boltsikoa da arazoa izango, ze proiektzioak ere 18 proiektzio doan egongo dira 4tik 9 golezinetan bigarren aretoan. Izun, niri nahi hemen egitarago ikusten, eta pelikulak ikusten, eta ikusi dut bat Betizu buru izena duena, eta esan dut, hau nahiko lasaia izango da, ni oso beldurtia naiz, eta Freddy Kruegerren irudia ikusi, eta ja beldurtu egin nahi zaina. Esan dut, Betizu buru, zerote da. Eta hementxe ikusten dut ez, Miren eta Manuren erlazioa ez doa ondo, eta baserri bat hartu dute asteburu pasa, eta harremana konpontzen saiatzeko. Bortizkeria dakar, eta baiarako kondairak dio zintzarri bat dela zapaltzaileek entzuten duten azken hotxa, eta ja beldurtu naiz. Bai, eta batzuek gazteek ezagutze dute Betizu hori, beste beldurrezko betezutuena. Bai, hori da Euskal film laburrek saioan daukagun film labur bat,
euskaraz izango dena, zoritxarrez oso film labur gutxi ikusten dira euskaraz, baina hauderen artean, bueno, 3 aukeratu ditugu zaietarako, izango da bat, beti zu buru, gero betiko gagoa, Eneko Zagardoirena, eta jende arrotza, Manol Ortizena, eta horiek oinek ikusteko aukera, barrikoan, 3an, Kampo Santxokian, 11 lorde gutxegotan. Inaugurazio gala amaituta gero. Justo beraz, esan bezala daukazue ordutegia toperaino beteta, eta, bueno, bigarren kafetik espero dugu behintzat zinemasalak ere topera beteta aurkituko dituzuela aurtengo edizio honetan. Eskerrik asko, ona ekartzeagatik fan jaialdia, eta espero dut entzuleek ez bazuten ezagutu izana, eta agian hemendik beste entzuleren bat ere joango da, eta erosiko duzuen sarrera, beraz, ondo joan da dira jaialdia. Animatu daitezen, dubila daitezen, eta seguro dira labutuko. Entzuleok entzun duzue, fan jaialdia maiatzaren 3tik 11 bitarte izango duzue Bilbon, eta eskerrik asko berriro ere, justo. Eskerrik asko zuri, eta deuzure arte. Rappelle-moi le jour et l'année. Rappelle-moi le temps qu'il faisait. Et si j'ai oublié. Hasi dugu Madrilen, iritsi gara Gasteiza, handiken Donostiara, Donostiatik Bilbora. Bilbotik akaso hegazkin hartzi izango da honena, Parisera altzeko. Ez. Korreka? Ez. Bilbotik iten duzu egun pasa Hendaian, otentzara... Baina nola goaz Hendaiara? Autoz. Bale. Eta auto hau zen dugu Hendaian, eta Hendaian egun pasa egiten dugu, eta gaueko tren hartzen dugu Parisera. Garrantzitsua baina, zera da? Goizean Parisen egotea. Bai. Goizaldean komeni zaigu iristen. Komeni da deskantxatuta. Bai. Lo jonez gero, ondo. Bai. Eta gozaltzeko agian? Agian ondoren gozaltzeko, bai. Justu iritsi, orain aurkeztuko dugun zerbait egin, eta gero gozaldu. Ados? Bale, plana gustatzen zait. Eta zer da, baiune egin behar duguna? La course de café edo kafearen lasterketan. Parte hartu. Bueno, bigarren kafearen lasterketa, ondo. Goiurik horrika entrenatzen dabil, osagi guztia dauzkagu. Bai, nik uste ez dakit ez, koherentea dena. Otxandiano abizena dukita, otxandion bizitza bezala. Horia. Aurten, Parisen ospatuko dira olimpiadak, bai, baina horretaz gain, pasaden hilaren bukaeran La Course de Café izeneko lasterketa egin zuten Parisen. La Course de Café. Eta baina zer da, ea nork edaten duen kafe gehiago? Orain azalduko, 1914 hasitako karrera da, baina duela 13 urte etzen ospatzen. Eta aurten erabaki zuten berriro berrartzea, berreskuratzea eta lasterketa egitea. Hori bai, lasterketara ezintzea jun mailak, playerak eta kiroletako kamiseta jantzita. Eta nola joan berduzu Ondo plantxatutako alkandora zuri-zuriarekin, galtza estuekin eta amantala soinean. Barkatu. Zerbitzari batek bezala? Zerbitzari batek bezala, exacto. Hori bai, zerbitzari batek bezala joateko bandejatxoa ere eskuan eramatea komeni da, ze lasterketa hau, ondo ulertu ezpada ere, agian orain hobeto ulertuko da, zerbitzarien lasterketa da. Eta 2 kilometroko ibilbidea du. Baina 2 kilometro hauetan zehar, zerbitzariek eraman behar dute eskuan bandejatxo bat, Parisko gozari tipikoa edo deitzen zaionarekin. Abertxeren, egin behar dituzula. 2 kilometro, korrika. Nik horrekin ja nahiko lan. Ez du inork esan korrika egin behar denik, Lasterketa hitza ipatu dugu, eta orduan lasterketa, nire buruan lasterketa bat korrika egiten duzu. Ibilbidea, 2 kilometroko ibilbidea egin behar duzu.
kamareroz jantzita, hau da, balin bada mantalarekin eta dena, bueno, ez dela munduko arroparik erosoena, bandeja batekin, eta gainean eta bandejan gosaria. Bertan eramaten dute, edalontzi bat urez beteta, beste katituka da bat kafe, eta kruasan bat. Kruasana. Eta, bueno, banatzen dira bi taletan, profesionalak diren zerbitzariak, eta bestalde, hasiberriak edo ikasten ari diren zerbitzariak izaten dira, eta ateratzen dira, Place de l'Hotel de Villetik ateratzen dira, 2 kilometro egiten dituzte, baina esan bezala, arau bat dago, eta esan bezala, ez da korri egiten, ezin da korri egin. Azkar ibili zaitezke, trosta ez da onartzen, beraz, izan behar du Parisko edo zein kafeteki edo jatetxeetan, azkar ibiliko zinatekena, baina atentzioa deituko ez luken erritmo bat. Osea, da lasterketa bat, eta ezin da korri egin lasterketa horretan, gustatzen zait lasterketa hau niri, Baita nire. Aproposa, nik arazo larriak edukiko nituzke urbasoarekin. Nik edo zerrekin, urbasoa altua da, Ez da, urbaso txikitxo bat, urbaso oso altu eta estuak dira, kafea agian mantendu daiteke, baina gura zailagoa da. Kafea baldin eta zizuen aparraula ertzeraino bete, ez da? Kafe esnea baldin bada? Bai, behin elmuga zeharkatzerakoan, epaimekidek begiratzen dute, hori zenbat demoran iritsi zanen, eta zenbat ustu duzun, edo, zerbait isuri duzun, edo. Eta aurtengoan 200 parte hartzaile izan dira. 200 pertsonan saiatu dira doina lortzen, martxoaren 24ean egin zuten. Eta, Parisen jendetza bildu zen hau ikusteko, imaginatu, 200 pertsona Parisko kaleetan, haien dortxala jantzita, baina zerbitzariz goitik bera. Eta, lehenengoen artean, Sami Lamoguz eta Pauline Van, abizena bezet irakurriko, nagusitu ziren, eta 13 minutu eta 30 segundu, eta 14 minutu eta 12 segundutan egin zuten ibilbidea. Beraz, nahiko azkar ibili ziren, eta suposatzen dut isuri askorik gabe. Eta, bigarren kategorian, edo ikasten ari direnen kategorian, Valentin Marquesek eta Kadi Sibidek irabazi zuten, biak 18 minututik behera egin zuten. Tarte ondia dago, Imaginau, Niritzen pentsatzen, pentsatzen dut, berreskuratuko zutela lasterketa hau, 13 urtez egin gabe egon bada, aurten Olimpiar Jokoak Parisen egiten direlako, eta ekimen ugari antolatu dituzela horren bueltan, eta hori izango dela arrazoi bat. Ordan gustatuko litzaidake ikustea, benetan atleta olimpikoak, ez Usain Bolt bat, zerbitzariz jantzita, kruasana, kafea, baso batur, dena horrela, eta saiatzen, zerbitzari profesionala hauen kontra lehiatzen kafe tantarik isuri gabe. Egia da Usain Bolten hankako soruzteak direla, agian lentxiago iritsiko, basoa ez dakigu iritsiko. Baina ezin da korri egin. Bai. Eta Usaine korrika egitearena odolean darama, eta agian nahi gabe hasiko da korrika egiten. Pistoleta zoan entzun eta... Saria ez da txantxazko saria. Irabazleek beren domina izateaz gain, luxuzko hotel batean doan gozatzeko txartela irabazten dute, beraz, agian, ikasleen moduan sartu gaitezke. Argazkien bilanin nintzela ikusi dut, beste sari berezi bat izan dutela hortzen. Olimpiar Jokoetarako irikiera ekitaldirako sarrera. Hori nik ere nahiko nuke. Nien izango naiz. Edo ez, euskalo. Egia esan, argazkiak divertigarria dira. Ikusten ari gara hemen, bi gizon, 69. dortxala duena eta 54. dortxala duena, eta aurpegietan
estresa bai. oso agirikoa da, Oso agirikoa da. Hementxe croissana, ura, bai. Hemen apostuare garbi uki zure teknika zein denez, esaten dute, olako bandeja batera materakoan hobedala aurrera begiratzea. Bai. Eta ez produktuei begiratzea. Baina hor ikusten dugu biak croissaneri begiratu dela. Bai, eta bata bestetik oso gertu, ez dakit hor bultzadaren bat, zankadiaren bat edo gertatu daiteke, bai. Kontua da, croissanak noiz jaten dira? Bueno, suposatzen dut nahi badin baduzu bukatzen duzenan osorik iritsi behar du. Beraz, bidean jatea etzaizu komeni. Baina helmugan igual behar dituzte voluntarioak pixkat produktu horiek galez daitezen. Nik uste zerbitzari bakoitzak ere gustora jango duela bere kafea eta croissana. Kafea hotz xamari ditxiko. Bai, pentsatzen dut. Aiz late marko dugu, gero. Mugara iristerakoan. Goizeko 11:35 minutu segituan gure puripurieneko proposamenak egingo dizkizuegu, telesail eta pelikulen proposamenak, Imanol González Gurrutxaga ere segituan izango dugu gurekin, baina urrengo 2 minututxoetan utziko dizuegu gozatzen, Wynton Marsalis eta Richard Galliano, munduko trompeta jole eta akordoirari onena espadira, onenetakoak behintzat izango dira, eta diskonek beretan merezi du From Billie Holiday to Edith Piaf, euren kantu nagusiak hartu, eta instrumentalki eskaintzen dituzte, eta egia dela bien gozonen bertsioa, zoragarria dela. Geratumen bigarren kafean, proposamen gehiago dauzkagu eta zuentzat. Eta txalo zaparra dau gure laborategira kafea ekarri duen nere amatxorentzat. Bigarren kafea 11:37 minutu, bagoaz aurrera esan da bezala, zuekin proposamen goxoak ekartzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? Stopping when it comes to this. I guess we're in time. You're getting yourself well to me. I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I think you're cinema. Zer iune? Zorrez, jarraitu kantatzen, nik ez daukata hotxa kantatzeko. Ez, konturatu gara. Ez da nire errua, 2 partido astebururo, hotxa galtzen dut karrasika. Ez da zure errua. Zuk egiten duzu karrasi? Baina, entrenatzaia bali manez karrasi egin berko dieta aurrei. Ez, goxo. Ez zinet, goxo ez diaten zuten. Maitia, zoaze galera. Karrasi egin da ere ez badieten zuten, imaginatu. Ez zaitu zentzuten, ez zaitu zentzun nahi. Ez noten zuten. Espero dut hotxa ekarriko duela, Imanol González Gurrutxagak, Imanol, egunon? Egunon. Azte gure ondo? Ondo, bai. Larun baten jorra bizka botanun, atzo hotxa gutxi eukinu, baina guain... Lazkauko festak jadia? Urrengo asteburu. Asteburu eta nizan... De beroketarik eta egin dituzte. Aurre festak. Ondo. The stuff that I go to see. I just think you're cool. Proposamenak dakartza bai telesail eta baita dokumental eta baita fikzio arloan, beraz denetari daukagu zuentzat. Bueno, ez dakit telesailik norbaitek badakarren? Bai, nik telesail, mini telesail bat. Mini telesaila. Laburra edo. Osondo.
Bueno, denetari daukagu eta denetari kontatzen hasiko gatzeizue, beraz, ez da egit, zuzeu hasiko zara, Juri? Bale, alaxe nahi balin baduzue. Nik gomendatu nahi dizuet, baina sutxuki Baby Reindeer. Netflixek hilabete honetan bertan estrainatu duen telesail laburra da, eta benetan gomendagarria, ez dakit nundik hasi azaltzen. Baby Reindeer izena du, euskaraz izango litzateke elurrorein txikia, bada horrela ez izen goxo bat, ez? Izan daiteke, my baby reindeer, nere elurrorein txiki, nere maitia. Baina izkutatzen du beste kontzeptu ezain maitagarri bat. Kontua da Richard Gatt aktoreak egin duela telesail hau, berak idatzi du, berak zuzendu du, eta berak antzezten du, berak bizitako gertakarien oinarrituta. Eta ez dira bizipen atseginak. Telesaila hasten da, Richard Gatt berarekin, taberna batean lanean dago, berak bakarrizketak egiten ditu, umoregilea izan nahi du Londresen, okerrezanago, eta horregatik joaten da hiri hartara. Zaila da, bakarrizketak eginez, aurrera ateratzea eta ospea lortzea, orduan bitartean taberna batean egiten du lan. Eta egun batean taberna hartara Marta izeneko emakume bat sartzen da. Eta Marta egiten da Richardekin obsesionatu. Eta lehenengo egunean, hasten dira hizketan, Marta kontatzen dizkio, bere lanari buruzko gauza pare bat, antza denez Marta abokatua da, Inglaterrako pertsona oso ospetsuekin egiten duena lana, baina ez du dirurik kafea ordaintzeko, edo garagardoa ordaintzeko, edo Coca-Cola ordaintzeko, eta Richarden laguna egiten da. Bueno, Richard da aktorearen benetako izena, telesailan Doni izena du. Doniren laguna egiten da Marta, edo laguna, edo. Eta egunero hasten da joaten, eta egunero joaten da tabernara Donirekin hitz egitera, eta hor sortzen da harreman oso toksiko bat. Marta Doni akosatzen hasten da. Akosatzen du asko, jarraitu egiten du kaletik, Doni bizi den etxe pareko autobus markesinan egoten da egunean 16 orduz, Doni etxetik atera zai, Donik bakarrizketa bat duenean tabernaren batean, bapatean Marta agertzen da, Donik bakarrizketa horien datak aldatzen ditu, Marta joan ez adin eta hala ere Marta han agertzen da, mezuak bidaltzen dizkio, Facebooketik, WhatsAppez, SMS bidez, eta historio hori kontatzen du telesaiak, baina badago atal bat, laugarren atala, Netflixek oso ondo egiten duena hasieran segundu luzez abixatzen du, atal horretan sexu erasoak, bortxaketak eta droga kontsumoa agertzen direla, eta bueno, kontuz, ikusteko benetan, ikusi nahi balin baduzu, ze gogorra da, eta benetan gogorra da, laugarren atal hori. Ze Doni eta Martaren akosatzaile, akosatu historia honetan, badago testuinguru zabalago bat, Doniren aurreko urteetan oinarritutakoa, Donik ezagutzen du beste gidoilari bat, oso ospetsua, eta gidoilari horrek, gizon bat da, gizon horrek Doni egiten du, erakartzen du drogaren mundura, eta bere etxera gonbidatzen du ustez, bere gidoiak zuzentzera, bere laguntzeko, bere umoregile lanarekin, baina denbora guztian droga ematen dio, eta Doni drogatuta dagoenean, abusatu egiten du, Donitaz, pertsona honek, eta laugarren atala da zeharo deserosoa, zeharo unkigarria, naiz eta unkigarria gauza on bezala ulertzen dugun askoten, eta ez dut horrela esan nahi, baina bai unkitu egiten zaituela, egonezina sortuko dizu, baina uste dut beharrezkoa dela. Ze aritu naiz irakurtzen iruzkina, eta jende askori irakurri diot, ni ere bortxatu ninduten, eta ez dut inoiz ikusi, errealitatetik hain gertu dagoen gertakizunaren adierazpenik. Ze kontatzen du oso ondo
gerokoa. Hau da, Doni bortxatzen du gizon honek, eta Donik sentitzen duena ondoren, kontatzen du. Kontuan izan, benetan gertatu zaion gertakari batean oinarritzen dela telesaia, eta benetan aktorea dela, gidoia idatzi duena, telesaia zuzendu duena, eta aktore lanetan ari dena. Eta ari da, berari gertatutako bortxaketa bat kontatzen. Beraz, ondo kontatuta dago. Gogorra da oso, benetan oso gogorra da. Gaur gauean lo egitea kosta zait burura etortzen zitzaidalako atalau, baino irakurri dutudani iruzkinetan batek bestek baino gehiago atentzioa eman dit eta esaten zuen nire bortxatu ninduten eta atal hau izan da nire burbuineko leku ilunetan linterna bat jartzea bezala garbiketa lanak hasteko. Wow. Eta iruditu zait izugarria, kontatzen du spoilerrak egiten ari naiz, baina, uste dut jakin behar dela ze gertatzen den atal horretan atala ikusi aurretik. Ze esan bezala oso gogorra da. Alerta spoiler norbaitek entzun nahiko espalu. Hori da, alerta spoiler. Kontatzen du nola Doni bortxatzen duen beste gizonezko honek eta Doni ez den korrika joaten bortxatzailearen etxetik bere etxera. Edo kontatzen du nola jarraitzen duen harremanetan gizon honekin, eta kontatzen du nola eragiten dion ondoren sexuarekiko duen harremanean eta nola jartzen duen behin eta berriz Donik bere burua arriskuan, berriro ere bortxatua izateko arriskuan gertakari horren ondoren eta zergatik egiten duen hori. Izugarria da, benetan izugarria da. Nik telesaia hasi nuen pentsatuz izango zela horrela misterio kutsu edo true crime kutsu duen zerbait ez, emakume lodi zaharrago tentel batek nola akosatzen duen kamarero gazte guapoa eta askoz gehiago da telesaia. Eta benetan gomendatu nahi duzet, uste dut sari ugari ez balin bada bat gutxienez jasoko duela, ez dakit ze sari, baino jasoko du zerbait. Benetan ausarta iruditzen zait Richard Gaden aldetik hau sortu izana, hau idatzi izana, eta, pozten naiz beregatik, ze pentsatzen dut, bai gidoia idaztean, bai telesaia antzestean, eta zuzentzean, ez dakit, zauriren bat itxiko zuela, eta horretar katartikoa izango zela, beraz, pozten naiz beregatik, eta gomendatzen dizuet ikustea, eta hori, kontuan izan da, laugarren atalak, baduela pixka bat hortik, ikusi dut baita jende askok jarri duela, ez dakit Twitter, Reddit eta horietan irakurri dut, batzuk erabaki dutela begira niri hau gertatu zitzaidan, eta orduan laugarren atala ez dut ikusi nahi, baina ondorengoak bai. Beraz hori ere egin dezakezue, naiz eta nik gomendatzen dudan ikustea, baina ulertzen dut, horrelako egoeraren bat sufritu duen norbaitek esatea bida hau gehiagizkoa da, eta ez dut ikusiko, baina bai ondorengo atalak, ze ondorengo ataletan ikusten dugu, ez, Doniren gantze eragina izan duen gertakari honek, eta agian ulertzen duzu zergatik Donik Marta ezagutzen duenean, eta Martak lehenengo red flag edo hori erakusten duenean, eta ikusten denean Marta akosatzaile badela, Donik zergatik ez duen harremana mozten une horretan, eta zergatik ez den lehenengo egunean joaten poliziaren gana salaketa jartzera. Eta horixe gobendatu nahi nizuen, gogorra benetan, baina ikusi, Netflixen duzue, duela egun gutxi batzuk estrenatu zen, eta bastante interesgarria eta hausnarketarako ematen duena. Horixe Goiuriren proposamena, eta, entzun eta ulertu izan duzen bezala, proposamen gogorra ezpairik gabe, baina interesgarria badaukagu beste proposamen bat, Imanol González Gurrutxagak dokumental bat ekarri du gurera, eta dokumental horren irudiak ari gara ikusten, Imanol, nondik nora? Pelikula honek izena du Warner Herzog Radical Dreamer, dala, beti itxeten den bezala beste itzulpen mantingo dut, nola izango litzake? Mugako ameslaria, edo erradikala, ameslaria erradikala. Bai. Eta gira da, azte buruntan ikusi detela dokumental hau, eta izugarri gustatu zait. Irakurreta dauzket bere liburu desente,
eta egia dokumentalak momentu askotan ez ditula gauza berri asko esaten, baino egia da, alderatuta liburua irakurtzetik edo bizipen guztiak liburutan irakurtzetik gero dokumentalen ikustea, aldaketa oso handia dela eta ikustea baita batzutan merezi dula. Azken baten dokumental honek egiten duna da retrospektiba bat, zuzendari honi buruz bere pelikula guztik aipatuz, ze suposatu duten sozialki eta sinematografiko aldetik. Eta aipagarrina irutzen zait dokumental hontan dala agertzen diala elkarrizketatu batzuk eta horien artean die Nicole Kidman, Chloe Zhao, Patti Smith, eta gero, laugarren bezala aipatu nahiko nuke Joshua Oppenheimer, dala zuzendari dokumentalista bat, oso ona, eta nik asko jarraitzen dutena, eta irutzen zait, lau pertsona hauek hain ezberdina dia behiekiko eta hain publiko ezberdin eta jotze dute, oso ondo erabakitako laukotea dela, beste elkarriztatu batzu baita badaude, baina irutzen zait hauek diela niretzako bintzat esangoratsunak, eta hori, pixkat jurtezea ikusten zuzendari honen atzen ze gauza egon dien, ze pelikula egin ditun, eta egia da gozatzeko zuzendariei bezala eukiun ibilbide guzti hauetaz, dala dokumental bat oso politia eta ikusi beharrekoa. Nahi irutze bintzet, zina gustatzen bat zaizu eta Werner Herzog zuzendaria ezagutze ez badezu, sarrera oso politia izan aldera. Prime Videon ikusi daiteke dokumental hori, Manuel? Bai, nik ikusiet, Prime Videon ez dakit, nik ikusiet Movistarren. Batzutan Prime Videon azaltzen da, egia ez detela revisatu, baino batzutan estatu batutan bai dao eta hemen ez, baino behintzet Movistar Plusen badaukezue. He has searched every corner of the world and collected some of the most rapturous dreams. Werner's work makes things possible that would not otherwise be possible. There's something about him that is so hypnotic. Moving a ship across a mountain. What? That's fresh. That's Werner Herzog. Stones are raining from the sky and they tumble. Wer hat das schon geschafft, dass seinen ureigenen Akzent erfunden hat? Zuek ezagutzen zenuten, Werner Herzog? Ez, nik ez dara. Oan dela gutxi, azaldu da Mandalorian serien aktore bezala, aktore lanetan. Baina bai, gaina pertsona bat bere azentua oso bihurtu dela oso esanguratsu ez, oso ez dakit nola esan, baina jende askok ja azentu hori lotzen dutela bere pertsonakin. Eta egia da beak pertsonalki Los Simpson eta telesai desientetan parte hartu dela, eta askotan izan da, de hecho dokumentala baita ibatzen dau, hori, pertsonaiai eman zaion detaile bat, Warnerrek ekartzezuna. Izarrez jositako dokumentala ere bada, aipatu dituzuzuk batzuk, oraintxe ikusi ditut Robert Pattinson, Patti Smith, Vin Mertens ere, Christian Bale, bai. Beraz, All-Star bat ere osatu dute dokumentala egiten. Remain a good soldier. I mean, a good soldier of cinema. Where is the source of that? Interesgarria zalantzari gabe, proposamen hau, beraz, hortxe duzue Werner Herzog, Radical Dreamer, esan da bezala, Movistarren plataformetan dago, Prime Videon ere bai, beraz, hortxe ikusteko aukera, eta batzuk berriagoak eta beste batzuk pixka bat vintageagoak, esaterako, June Romatetek dakargun proposamena. Vintage. Oraindik ez ditu 10 urte egin, urrengo urtean egingo ditu 10 urte. Oi, ya está. Vintage. Nuna azten da vintage? Zamat urte behar dira vintage izateko? Auto klasiko izateko 25 behar dituzte. Bai. Bai, ez gehiago ja. Ez, lege hori aldatu dute, ez? Baina autoklasikoen lasterketak eta egiten direnean izaten da 25 urtetik gorakoa. Fiskalki salbuetxitea egoteko eta autoklasikoak gehiago behar ditu da diren 50. Magia kendu diozu, hori sartu zara administrazioan eta... Zu ez, klasiko. Inside Out! Bai, Inside Out pelikula ekarri dut, 2015ko pelikula da, nire gehiengoek ezagutuko ez dute, baina
emozioen inguruko filma da. Bertan ikusten dugu txiki-txikitan aurra jaiotzen den momentutik nola hasten diren bere emozioak sortzen eta bere garunaren barruan nola bost emozioek daramaten egunerokotasuna. Ez, ikusten ditugu alaitasuna, haserrea, beldurra, nazka eta tristura. Eta, iruditzen zait oso modu divertigarria ulertzeko pixka bat gure garunak hor nera bezaroraino egiten du bidaia neska honek eta bere buruan dagoena ondo ulertzeko eta bere aldaketa guztiak pixkanaka ulertzen joateko modu polita da. Eta noski ekarritu honea ere beste arrazoi batengatik, ze Inside Out 2 filma atera behar dute ekainaren 19an, izugarrizko pinta polita dauka, ze beste emozio gehiago sortzen dira, jende askok barre egin du antsietatearen pertsonaia edo denarekin ze, nola agertzen den eta batean ematen duen sustoa trailerrean oso polita eta divertigarria delako, baina bai, iruditzen zait film mota bat oso ondo azaltzen dituena gure barruan gertatzen diren gauzak, nola alaitasuna ez den alaitasuna bakarrik eta tristurarekin batera ere joan daiteken, edo nola gure memorian dauden oroitzapen polita edo txarre edo gauza guzti horiek badituztela emozio ezberdinak beraien barruan, eta hori, nire gomendioa. Inside Out ikusteko aukera asko izango dituzu, ez dakit plataforma zehatzen batean egongo den, baina bigarrena iritsiko da eta iristen denean. Disney Plusen dago, eta bigarrena Laster zinetan. Zine aretoetan. Azken proposamena nire, azken minututxo hauetan, hau euskal produkzio bada, eta bere garaian bigarren kafean entrevistatu genituen, haren egileak, nire oso pelikula gustokoa egin zitzaidan, eta hain zuzen ere La quietud en la tormenta da, aipatu nahiko nukeena. Gaztesitar faktoriatik ateratako pelikula, badakizue, Alberto Gastesik zuzendua, Inigo Gastesi protagonista duena, Inigo Gastesi eta Alberto Gastesi biak ere ekoizlanetan aritutakoak, tartean Alex Merino gidoigile izandakoa. Sorpresa hartu dut, nik pelikula hau erabiltzen dut nire ikasleekin proiektu audiovisuales, edo ikusentzunezko proiektuen asignatura ematerakoan badelako niretzat oso diru gutxirekin, akaso bereziki gutxirekin egindako niretzako artelan bat, oso pelikula ederra, eta gaur Inigo Gastesirekin izketan aritu naiz goizean, eta esan dit, gaude -4 astean rodaje berrirako, eta esan ze gauza hona, enekien ari zirenik, beraz, badakarte beste lan bat eskuartean, eta poza eman dit, 2022ko pelikula gelditasuna ekaitzean tituloarekin, berez titulo originala hori xeran, eta gero promo guztia La quietud en la tormenta izenarekin egin den, eta oso kritika ona jaso duen pelikula, minimalista, badakit Imanoli ere asko gustatu ditzaiola, batzuk Eric Romerrekin alderatu dute inkluso pelikula hau, Nubel Bagaren giro horrekin, beste batzuk momentu batzutan Woody Allenen dialogorako joera hori, dialogo oso brillanterako joera hori baduela, eta finean amodio historio bat kontatzen du, baina hortxe garai ezberdinak nahazten dira, errealitatea eta fikzioare nahazten dira momentu batzutan, gidoiaren barruan, eta niretzat oso pelikula interesgarria, dagoeneko filminen ikusgai dagoena, ordu eta 37ko pelikula, eta bertan, agertzen dira hainbat aktore, Inigo Gastesi aipatut, Loreto Mauleon da beste protagonista, Aitor Beltran, Bera Milan, eta baita gure Oiana Maritorena ere, hortxe egiten du bere papera, eta egia esan, Oiana dagoen momentu hori da, niretzat pelikulako estena interesgarrienetako bat, edo berexienetako bat. Oso pelikula ederra, eta esandakoa, oso horrekontu gutxirekin egindakoa, beraz, goxotasun pixkat emaiozue, eta filminen, ikusgai daukazue, dagoeneko, ibilbide luzea egin ostean, hainbat zinema jaialditan izan zen, Donostiako jaialdien estrenatu zuten, eta ikusteko aukera izango duzue, pelikula txiki eta eraberean oso ondia. Goizeko 11:49 minutu, eta guk agur esan beharra daukagu. Ze azkar. Joan zegu, dira, konturatzerako. Junior Romatet Ibarguren datorren astera arte.
Bai, astelehenera arte. Astelehenera arte. Imano González Gurrutxaga, zuere datorna astelehenera arte. Gaur. Eta Goiuri Zizarandia, zu. Bihar arte. Goizeko 10:05 ajerik gabe, eta... Gehiegi pintatzen da. Entzuleok, bagoaz, zaindu asko, orain informazioaren txanda hementxe, naiz irratian, musuak, aio. Agur. Keep calm and bigarren kafea.